Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Untekoan marrubiak ozpina eta gaznarekin prestatu behar dugu, ogi xigorturen gainean. Behar duguna da marrubiak bertze modura prestatu eta untekoan aperitibo gisa. Udaberriko baratzea. Nekazaritza produkzioan, baliabide naturalen kudaketan eta kontsumitzaileen joeran, praktika jasangarriak hartzea sustatzeko beharrezkoa da berbideratzea nekazaritza eta landa garapen politikak. Untekoan prestatu behar dugu marrubiak gazna freskoarekin ogi zigortu gainean. Orden, beharko dugu gure marrubiak, gazna horietako, untatzeko horietakoak, ensalada eta ogi zigortu xerra batzuk. Bai? Orden. Hasiko gara trozo txikiak egiten marrubiarenak. Haixen, ozpin txorrostada bat emango dugu. Naziko dugu dena.
Eta, kentu gure tostadak. Eta orain, hemen baitugu litxu desberdinak. Eta gatza pikin bat botako dugu. Olioa. Letxua gainean jarriko dugu. Eta hau izango zen gure platera. Aukeratuko genuen adibidez holaxeko bat. Eta hortzen jarriko dugu. Eta listo! Hemen dugu, marrubiak ozpinarekin, gasna eta entsalada pixka batekin. Ikusten duzuen bezala, hori imaginazio pixka bat erabili dugun tekoan, eta egin beharrean betikoak zerbait dultzea marrubiarekin, egin dugu untekoan aperitibo gisa platera hau. Osagaiak: 250 gramo marrubi, 4 ogi xerra xigortu, letxuga hosto batzuk, 200 gramo igurtzeko gasna, jerez ozpina, olioa, gatza.